Urteroko moduan, urriaren 12an ospatu da Tolosako San Esteban auzoko krosa. Aurtengoan, 24. edizioa izan da eta 10 kilometrotako ibilbidea antolatuta zegoen Tolosatik barrena. Gizonezkoen kasuan, Unai Arroyo tolosarrak irabazi du lasterketa, 32 minutu eta 9 segunduko denborarekin. Bigarren, David García Durangarra sailkatu da, 32 minutu eta 51 segundurekin. Eta Daniel Sanzansoaindarrak 5 segundu gehiago behar izan ditu 10 kilometroak burutzeko. Emakumeen kasuan aldiz, 38 urteko Lourdes Oyarzabal Lezoarra izan da lehenengoa, 37 minutu eta 54 segundurekin. Rosi Talaberak jarraitu dio 39 minutu eta 29 segundurekin. Eta hirugarren, Amaia Erbilaga Tolosarra geratu da 39 minutu eta 52 segundutako denbora eginez. Antolatzaileek azaldu dutenez, parte hartzaile ugari izan dira 24. San Esteban auzoko krosean. Eta lehen sailkatuei sariak emateaz gain, veteranoak, gazteak, tolosarrak eta helmugazkena gurutzatu duena ere ez da eskutsik joan etxera. Esan bezala beraz, aurtengoan balorazio oso baikorra egiten dute 24. San Estebango krosean.